Zabatu izango litzake izen egokisa, baina bai azkeneko hastian eman dian gertakari batzuk o funtzionatzeko modu batzuk izkan gure zadostasuna azaltzeko eta zabatzeko azken finean, ez? Zer, ikusi dugu nolan, alde batetik Podemosek argitatu zaban boletin bat, ja bigarren boletin eusko dala. Lehenko boletinia hain zuzen, herriko pertsona batzuk, enpresario garrantzitsuak izan dagoak frankistatzat jotze zitsun, gero badakiz pribatuan zuzenketa baten bat indabela, baina eskaretzeko izango betzak ere publikoan ingo baluket. Eta hori gertatu dena hontan, bigarren boletinotan izan da, lautegi bat onartu da, otrabitetzen nahi da, udaletxean baduen inguruan, beraien ekarpenak kontutan hartu dira, baina besteko legitimoaren moa ez onartzeko ere, eta ez onartua izan dira, eta bugatu da pataleta baten, eta nolabait, boletin honetan, pertsona zehaz batzukin izena bizenez, eta alderdi honek ezadostasuna adierazten akusazioekin, gizurekin, eta akusazioekin. Gero jarra izan ikusi du nola, astu bukaeran, Facebook bitartez, Bilduko zinegotzi batek, idatzi ditu sekulakoak, alderri hontako alderrikide batzuri buruz, alkate izan dako batzuri buruz, alkate eta legebiltzarkide batzuri buruz, orduan nolabait moduak ezin ditu goratu. Moduak ezin ditu goratu, zatik anonartzen du kritika eruritzi bat izan lehikela, objektibua izan bila da, baina ez duguna onartzen da errespeto falta izatea nagusi idatzi ero jarrera duten. Eta nagusiki kezkatzen gaitxuna da funtzionatzeko modu. Kezkatzen gaitxuna da zinegotzi dianak, zinegotzi izatera eskuan erantzukizun batzu daude. Eta erantzukizun horien artean daude formak zaindu ime dituztela. Eta forma zaintzia suposatzen dabana da, ez da bai da, udaletxe barruan egitzia, alba da, ekarranian aritzia, baina sekula, sare sozialak edo beste baliabide batzuk erabiliz, pertsonei errespeto falta eta ez errespeto falta, gizuretan aritxu eta akusazioak zabaldu dago izetara, dirudien gaur egunean doainikoa dago. Ez da gainera konsekuentziarik, doainikoa da, orduan goitzen nahi gera edozin gauza esatera. Eta hori ez da gure formula. Gu sekula egera aritxu hola, ni uste dut ez gara sekula praktikoa eta jauzi, eta modu berdinean eskatzen diguna da gainontzeko alderrizeri guregan behintzat errespeto hori, beraieri adierazten duen errespeto hori adierazteko eta ez gizuretan, erakusazioetan azteko. Gainera, kuriosua da, Bilduko zinegotziak zabaldu zabanean Facebooken bere argitarapenak, publikazioa, idatziza o lo que sea, bertzio desberdina daude. Eta kuriosua da, lehenengo bertziotik azkeneko bertziora gauzak desagertu txildia da. Lehenengo bertzioan izena bizenak zauden, mafioso erabiltzen zan, eta azkeneko bertzioan izenak desagertzen dira, mafioso desagertzen da, norbait horatzian dabil, idazten, irakurtzen eta beste norbait zuzentzen, gero iruditzen hori dela norbaitek antolatu da zehozer. Eta hori grabe iruditzen dago. Eta grabe iruditzen dagoenez, eskatzen diguna EH Bilduri da ia bat datorren horrekin. Garrantzitsua iruditzen dago akitzia ia bat datorren horrekin, zeratik azken finean elkarlanerako bate guztiak itxitzen ditu. Eta egisa esan, guk hortik ez gara pasako, hori izaten bada euren jokabidean.
gu ez gaitzu izetoko ez gaude hortarako, eta uste dut egobertarren erantzun, egobertarren gandakagun erantzun kizuna, egobertarrek eman diguten mandatua dela beste bat. Eta da, herri hau kudeatzia, oinarte aritzu beran, 40 urte hauetan aritzu beran, seriotasun eta zorroztasun berberakin eta errespetuakin. Nik dut uste, inork esan dezakenik, Eusko Alderdi Jeltzaleak errespetuari falta egin diola azkeneko 40 urte hauetan udaletxe kudeaketan. Eta gaitasuna dakan pertsona batek ez ditzu dira inolako gizurretan jauzi, gizurak erabili, errespetu faltak eta barrekoak. Hortaz, guztua garbi dagoela, eta aurrera begira, bintzat, gauzauek, kokain hauek izuaz onartzen. Hau izan bezua, horretik eskatzen diegu, bai Podemoseri eta bai EH Bilduri zuzenketa bat. Nik esatia nahiko neukena da, ni izan naiz iraindua, azkenean, iraindua izan naiz. Eta nire familia ere bai. Eta izena bizenekin eta ganekin. Eta hortarako ez dago eskubiderikan, udal batek edo administrazio batek hartzen da erabakisa hartuta, teknikoki babestuta dagoena, eta lege bate babesten dagoena, eta ez jakonean gustatzen esandakoa. Hola, iraintzia, familia bat, edo pertsona bat, ez da biderik egokizen. Eta hori estilo kontua da ere bai, nun dago elegantzia zentzu hortan. Orduan, ni kalumniatua izan naiz, nire familia bai, eta iraindu naute, zentzu hortan, zuzen. Eta hori guzuneatu dute. Eta ez da perrikan gu gaudela alkatetza mantentzen eta hainbeste urtian, porque daramago urte pila bat, amen. Orduan hori da por constancia, voluntad y capacidad, entre otras cosas. Orduan nik hori bakarrikan esatia nahi, hau da nire kejia eta nire ez da gure estiloa, ez da inundik inora ere, porque ez da estilo egokixena. Eta bueno, hemen batzuek beste lagun batek esatezan moduan politikan sinisten dugu, ezta? Eta, bueno, guk herrigintzan egin dezakegun politika, herrigintzako politika da. Leuna, aurrez aurrekoa, eta, bueno, desde luego, hola iraintzekua, ez da gure estilo. Eta, ez, niri zuzenian indiabena, ez are sozialetan egiten dana, eta guk holako estiloak ez ditugu erabiliko, ez da inundik nora.